Kaixo, kai! Kaixo, Eugeni? Zemur! Ondo eta zu? Ondo! Mira, esker etortzea Placer. honetan. Placer bat. Akai jauan Hoi da. behazengoa. Bai, berez besengoa. Bai, agabako egitxiki benean Bai. bizitzea. Bai, bueno, bizi altxasun, baina bai, hartaldean deu, hilarduian, eta... Oguko izanen du, izatez, agertzaia ez dara, Bai, bizi moduz behintzet hartzai, Nolako ala, olako ogibide ugal bat eukitzea. Bueno, lan nahiko lotu da, ez? Azkenen ez da beste dozintokitan lan itea bezala, azkenen beste leku askotan ordutegi bat dezut da, eta hemen animalik jartu duzue ordutegi eta ia egunero da, eta ia egunero da, eta eguneko ordu gehienak handi ez. Animaliak ere, edakit beti pentsatu izan dut, egualokaren nago baina eguneko kotiek pixkai ateratzen zaituela beste lanbide bada, ez? Bai. Azkenen, beste lanbide asko ez dauke zer ikusik. Hola. Bai. Guk hori, ardik dauzkeu, gazta egiten deu, eta gero aparte behorrak bai baditzeu, eta hori da gure bizimodu, azkenen ez da lanbide bat, bizimodu bat da. Zer dauka agertzaileak igual beste lan batek ez duena gauza asko ditu, baina zer dauka. Bueno, nik esango nuke lotura handi daukela, baina aldi beren askatasun handi bat ematen dizula baita, ez? Azkenen kontraesan bat da, baina bi gauza dauzken lanbide bat da, ez? Azkenen, esan dizuten bezala, eguneko ordu guztik horta eskaintzen ditzeu, baina eraberen, urte guztien ez da berdine, ez da lan berdine, eta horrek bai beste berezitasun bat ematen dio lanbide honi, ez? Kontua galduen, baina okerez banago eunda berrogei inguru agerri dituzue. Lareun bat egongo die, ja. Lareun. Bai. Lareun bat egongo die, bai. Orduan, zagazan, irakurritaten informazioa. Ez dakit, baina bai, lareun bat inguru, azkenen aita ama eta ni gaude, eta gero, langile bat ere daukagu gurekin, eta lareun bat ardiko hartalde daukagu. Ala ere, komplikatua izango da kudeaketa hori eramatea, ez? Bai, azkenen antolatzeko eta ez dauke, lehenago komentatu duguna, ez da beste lanbide bat bezala, ez? Ordutegi bat dezuna eta horrekin bizitza antolatzen dezuna, hemen moldatu behar, o pixkaldentxo esnatu, lanak azkarrago egiteko beste zozer bali madukezu, o aizkorakin edo denbora pixkat eskaini nahi bali madiozu o lokesea, antolatu beharra dago. Zuzer deskubritu duzu agertzain lanean. Zer deskubritu dudan? Bai. Bueno, gauza asko ikasi ditut, eta ez dakit, bizitzeko era bat dala eta gustoko lanbide bat detela. Gazta itazue, esan duzu, nolako da prozesua edo zenbait agetatzen duzue gazta bat ezineatik merkatura eramaten. Guk egunero ardiak jezten ditugu, esan behar da, urteko sasoi guztitan ez diela ardi jezten, ardik umea izaten dute gure kasuan urtarrilean, gehienek,
gero ja arkumeak kendu eta ardiak jazten hasten direnean, baina esnea lortzen dugu eta gazta hasten gara. Gazta egin eta 2 hilabetez gutxienez kamaran egon behar du ontzen gaztak. Eta gero ja, merkatura ateratzen denean, bai etxean bertan edo leku ezberdinetan bezeroak dauzkagu eta horrela gazta sartzen dugu. Postu zaude agotzen lanetan. Bai. Komentatu duzulez, aizukoa, denbora libera, arteka nahi baliozu, esalte betegako. Aizukoa nola eserzinak aizukoa munuak. Bueno, ja urte batzuk badie, 2007 uste izan zala. Telebista ikusten nahi nitzela, ETV baten notizi bezala bota zuten Sakanan, Etxarriko herrin, Sakanako Aizkora eskola sortu zala. Eta nik egia esan ordu arte ez non Aizkora ezautzen ez ezer. Eta lagun bat hasi zan bertan, eta harrek animatu ninduen hautza jutekota, eta probatu non, gustatu izatzaiten, eta denbora gutxi, ikusi non, moldatzen itzela, eta horrek beti ere ilusio handigo ematen dizu, eta jarraitzeko eta hola. Aizoko gakare, emango zizkizun baloge pila bat, ez? Bai, azkenen, azken urteotan ezain beste, baina lehen erakustaldi desente egiten genitun, lekuak ezagutu, jende berria, lagunak ere oso handia dauzkate aizkorari esker, eta tristurak ere izan ditugu, irabazi ez dugunetan, baina pozak ere, eta valorazio positiboa, azkenen. Nola konpaginatzen zenun agotzai lana eta aizoko gabunua? Bueno, nik uste beste danak bezala ez, bakoitzak berea izango du, guk nik nire kasun denbora falta da igual gehien dauketena, eta antolatu behar izaten dut nire lana, aizkorari eskaintzeko. Bai egia da, urtetan aurreago atzela, geroz eta igual lankarga gehiago dauko baita, aparte familiere eukinon, eta danea nahiz iristen da, aizkorai lehen eskaintzen nion denbora, bain ezin izaten diot eskaini, baina, hor, ala moldatzen gara. Eta entrenamenduak ere oso exigenteak izango zeak, esan dut eguneko bat eskatuko zizunez. Bai, adibidez, apustu harrian kontra egin duen apustura prestatzeko, eguneroko bat genduen, azkenen prestatzaile baten eskutan jarri ginen, eta berak esaten dizu zer egin beharra daukazun egun bakoitzean, eta ia asteko egun guztiak entrenamentu bati bideratuta zihoazten. Orain ja, ez da, nire kasua mintzetu ez da horrela, ez? Orain, pixkate aizkoran, pixkate ikasita gaude, baina fisiko aldetik eta igual karentzik gehiago, ez diogu hainbesteko denbora eskaintzen. Baina, hola da. Baina postu zaude aizoko garapenako lanakin. Bai, nik uste, ikusi dut behintzet, prestatu izan naizenetan, igual aizkora hutsen baino, aizkoratak horrika uztartzen detenen, hor bastante ondo moldatzen naizela eta maila politia eman dezakedala, eta pozik nago, lortutako emaitzekin. Gauza galdetu nahiko nizuke, beti galdera berdina aizoko lariekin, aizoko bat zaudenean zu egugarri ematen ari zera, eta gu kanpotik ikusten dugu
pertsona eman da eman, baina gutxik emozio pila bat pasatuko zaizkizu. Nola kudeatzen dira halako momentuetan. Segun eta nola zoatzen igual, txapelketan ez, txapelketa bat balin bada. Aurretik balin bazoaz, betire hobeto kudeatzen die emozio guzti horiek. Atzetik junda, beti, igual nekek gehiago eragiten dizu, askotan egozko urtu itentzea, eta lana ez da ateratzen pentsatu bezain ondo, askotan. Bueno, hoi nere kasun, esan nahi dut, gero ere nerviok, nahi pertsonalki bastante eragiten die, beste batzuk igual hori hobeto kudeatzen dakite, nire kasun hori, aurretik junda eta beti errezago eramaten zite gauza. Koinzidente zinen uruditasun hogok eragiten zitzaizula. Bai, azkenen, hori urduritasun hori eta hori kudeatzeko ere profesionalen eskutan ere izan naiz batzuta, bai, azkenen, ez da lehenago esan duna, ez da fisikoa bakarrik, nik izan hon horre, oain dala urte batzuk, hori kudeatzen ez nekila eta egon nintzen aizkora ustekotan bai, ze ondo pasatu baino gaizki pasatzen hon. Eta, azken hortako dare ez. Psikologoa. Bai, hori da. Eta hori, hori kudeatzen laguntzen dizute, eta... Zertzen estres moduko bat. Bai, azkenen, zuke alegin guztik dituzu etxen, gero plazan ja emaitza batzuk nahi dituzu, behintzete etxeko emaitza berdinek nahi izaten dituzu, eta ja hor bukele baten sartzen zea askotan, eta hori gestionatzen, nik uste hori dala askotan kirolarik daukien gauza zaiena, ez? Azkenen fisikoa oso garrantzitsua da, ondo prestatzea eta plaza ondo jutea, baina gero hori psikologikoki hori kudeatzen ere jakin behar da. Dago, eta suposatzen zure kasuan ez zela oso erresa izango. Ez, esan dizuten bezala hori. Gero ez da, igual maila zigotzen zoatzen eran, gero ez eta exigentzi gehiago, jendeke igual gehiago espero do, eta igual ez jendek pentsatzen duna bakarri, baizik eta zuk zure burui eskatzen duzuna. Jendea erakizu zeusten jendeagatik jendeak ikusten digula eta esaten du errez iritzia baita. Kostata. Jakeko balur. Hombre. Ze gogaberak edukitzen dugu. Bai. Azkenen bai. Eruzu komentatu lehena korrika edo burua juzai. Bai, aizkolan eta korrika. Bai. Korrika nire bizitako ezea, Bueno, txikitan pixkat atletismon ibilitakoa naiz, eta aizkorarekin hasi eta handik urte batzutara apustu bat izan genuen aizkora eta korrika uztartzen zuena, harriaren kontra izan zen, 2016 urtean. Eta hor ikusi nuen, aizkora hutsen baino, aizkoran eta korrikan, hobeto igual moldatzen itzela. Horrek esperientzia guztuna izango zen. Nola azkenen irabaztea lortu bedun, kriston esperientzia. Galtzea tokatuko balin bat zegoen, aldrebes igual izango da. Lehen elkarrizketa ezitaleno komentatu diazu behasengoa zehara. Eta ikasketetan ere aritu zinela. Zer ikasi zenun? Behasainen batxillergoa arte egin nuen, eta gero Gasteizen goi mailako ziklo bat egin nuen.
nekazal arloko goi maila bat, eta gero ja lanean hasi nintzen. Zer musika entzuten duzu? Bueno, nik egunero entzuten dut musika, bai, nik azkenen lanean naizela irratie, izten dut, eta bueno, irratien jartzen duen musika entzuten dut, baina, bueno, hola gustuko bezala, euskal musika, eta hori. Badakit eduzula olako bola magikorik kartak ez zela sobina ere, baina nola ikusten duzu zure burua hemendik urte batzuta. Zer gustatuko litzazuke egitea edo burutzea edo? Ez dakit. Askotan igual nik aurrea baino atzea behitzen dut ez da oso ona izaten. Segur. Eta ez dakit. Nola ikusten nahi zen, ez dakit. Badago kanta bat ez, lepoan hartuta segina. Bai. Bueno, horrela jarraitzea eta... hori da, ez? Aldan neurrin, nik aldeten arte nire kirola egiten jarraituko dut, ondo aurkitzen naizen bitartean, eta lanbide bezala berdintxu, ez? Ezin izango eta aldatu baina. Esan duzu, aizuko utzita dakazula, Utzita, oain lan karga desente daukeu eta azkeneko urteotan berdin pasatu zaitez. Adibidez, azkeneko duatloian parte hartu non erregegunen, eta geroztik erregegunen? Bai, ugaitzen aurka eta aritu... Bai. Hapa bai. Eta geroztik, ia ezin izan dut, aizkolari ezin izan diote denbora askorik eskaini. Moain behize, ja txapelketak eta udaberrian datoz eta berriro pixkat martxan jartzeko asmoa dauket. Gogoz. Bai, gogoz. Ja, gaina, maten donez, pandemia hau pixkat pasatzen nahi da, eta pixkat alaitzen dane... Bai. Eta ez tegea euriko jaiekin, eta gugea denak. Hori da. Akaet, mila esker. Eskerrik asko, zuri. Entzea gati benetan. Oso pozik etorri naiz, eta... Belaleko tiago musu handiba gure ikusleei. Noski. Venga, gente. Bueno, Agur! Venga, aio!